Legazper gaztendegi hau, askotan zaitu esan dena bere izugarrizko kalitateagatik, dakizuenez, oraingo honetan, izango da saria jaso duena, Makatza Aitor Mantzola. Jose Mari Gonaga naiz, ikusten dezute moduan bertan egon beharko nintzateke eta tamalez ez da posible izan. Andaluzian nago, proiektu berrian lanian eta atzo hegaldian ekan bertara juteko eta kantzelatu intzan. Idiazabalgo gazta berria, gure paisaien esentzia. Vida.